Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ahalmen handiak ditu, eta berak sor ditzake ekaitzak edo lehorteak, eta kobazuloetan bizi da, eta kobazulo horiek altxorrez beteta daude. Bai? Beno, Urbasan, Maria Roka Auzko Larrero izeneko kobazulo batean gelditzen zen, loitera eta. Maria Roka aparte, Maria Rokari iratxo batzuek laguntzen diote. Eta iratxoak ere baditugu. Beno, hau jarrita daukat, entzun nahi duzu honazteko euskara? Entzun. Begira, entzungo dugu. Momentu batean, Hau, pero Milano Bengoetxeari grabatu nion egun honetan. Maria Roka pasatu zenean ikusi zen? Ikusi, baina askotan. Eta garen jartan nuen pasatzen zen, baina. Altu hau jarri behar, Bale, ez da nola jartzen den. Eta garen jartan nuen pasatzen zen, baina nik ez dut ikusi. Nik ez dut zimitzatzen hori zorgenkeria dira. Baina. Eta ez zenuen egiten hori bizi zen? Bizi zen, baizkorri. Baizkorri bizi zen? Baizkorri. Halen duzukalko hori. Eta hori bilolaz ere nik aitzun dugaten dugu amati mondo esan etortzen. Eta egun batean gogorazten duzun ama Maria Rokari, bera abadiari. Eta nuke mano ezin hori bagotatzen, lorduan atazan zutagaz minuti alurrena. Eta askotan esaten zen ni akorretzen ez horrekin. Jendia gareinetan baten zen, etxabarindako amusuako limitazioa, tipoa, erotrabesak ezkeen portian. Toduan askotan ibiltegia botatzen pasatzen duzan portu behineti horrela. Eta behitzen zara portu behinen ezkerretara jola badoan. Hori bazen? Entra montan. Auzko gabero esaten dut bion. Eta angel ditzen zalare esaten zen. Baina hori askotan, baina hori bezurra dira bai. Horrego komedio jakin zeizein, zeina da hori. Horreto, leheno, por ejemplo, jendia nola bizi zen, polito da hori, ze kontu hori da. Baina kontu da horiek ere nahi gustatzen zen. Hori, kontu bat polita, baina nik ez daki kontu hori. Eta beste kontu hori behitzen dara, egun kintaleko mailo, badakizu kontu hori? Ez. Nola esan dezu izena? Egun kintaleko mailo. Egun kintaleko mailo, ez? Zakizu. Eta lehen zure amak kontutako kontu ben bat? Gure amak eta ez hori konturik. Sekulare konturik esan ez. Hor bukatzen da. Beno, honaztiko eusko du. Orduan, iotei buruz gauza asko esan zidatenei eskarrak ematen dizkiet eta pertsona hauei grabazioak egin dizkien urte horietan. Bai, horregatik jasota daude hainbat historia. Eta iratxoek laguntzen diote Maria Rokari, eta joaten dira jantzitaz zakuz. Hau oso ona da, zakuak, gau esateratzen dira iratxoak, eta beti sua daramate eskuan, bai? Orduan, zaku horiek babesten dute, hain zuzen ere, sua erortzen baldin bada, zakuari gehiago kostatzen zaio suak hartzea, bai? Eta horrela joaten dira. Eta iratxoak mitologian ere jeinu batzuk dira, eta jasota daude refranes y sentencias
izenburua duen liburu batean 1586an. Eta esaten bada esalditxo bat esaten duen, jasoto irabazia iratxoen da irazia. Zer esan nahi du? Hau da, zuek edo guk gaizki lortu baldin badugu irabazi bat, diru bat, edo iruzurra egiten, edo hau da, gaizki irabazi baldin badugu, iratxoak etorriko dira eta kenduko dizuete. Bai? Haiek kenduko dizute. Horregatik esaten dute, gaizki irabazia, iratxoena da irabazia. Bai? Hori da. Eta baita ere, baitugu galtzagorriak. Galtzagorriak dira beste iratxo mota bat, ezta? Eta galtzagorriak zergatik deitzen diren, hain zuzen ere galtzagorriak daramatzatelako. Eta hauek oso bitxiak dira, txiki-txikiak dira, eta orratzontzian bizi dira. Orratzontzian bizi dira. Eta zuk harrapatzen badituzu galtzagorriak beti zureak izanen dira. Zuk jarritako orratzontzian biziko dira. Oso langileak dira. Begira, kontatuko dizuet, behin gizon batek lan bat egin behar zuen, lan garrantzitsu bat egin behar zuen, eta galtzagorri batzuk erosi zituen. Eta, haiek behalaxe egin zuten lanura, eta gero hori bukatutakoan hasten dira zure buruaren inguruan bueltaka. Eta zer nahi zuitea? Beste lan bat agintzen dizu. Eta egiten dizute oso ongi gainera. Eta berriro, zer nahi zuitea? Eta beste lan bat. Eta kero, gizon uraian nazkatuta zegoen galtzagorri haiekin, kutxa batean ez zituelako gordeta, ez nik bezala. Nik lau ditut eta horratzontzi polit batean ditut gordeta etxean. Eta orduan zera agindu? Agindu zien iturritik ura ekartzea galbaia batean. Galbae batean. Galbaia badakizue, garia garbitzeko egiten den horrela sare bat moduan. Eta karo, hartzen zuten ura etxera ekarri eta urik ezen. Garia nazkatuta alde egin zuten. Haiek ere. Gure 25. urtemuga denez, hainbat iote gonbidatu ditugu etortzera. Eta hauexek izanen dira etorriko direnak. Zalduondoko Markitos. Markitos hori da Zalduondoko pertsonaierik garrantzitsuena, eta jazten dute gorba eta txapela eta koloretako arrautzez egindako koilare bat. Bai? Arrautzak. Bai, arrautzak. Bai. Kolorez margoturik. Bai? Eta herrian gertatzen diren gauza txar guztiak norena da kulpa? Markitosena. Epaitu egiten dute eta azkenean erre egiten dute. Baina bitxia da beste pertsonaia batzuk ere agertzen direlako, zenizero, agure bikotea, hartza, porreroak dira hauek. Hor lantzeko ziripot bezalako pertsonaia da, porreroak. Eta gure bikotea oso bitxia da. Ze bada pertsona bat jantzita, maskaratuta, baina hemendik bera emakumea da eta hemendik gora gizonezkoa. Zaharrak, atxoa eta gurea. Orduan joaten dira horrela, eta badirudi atxo batek agurea bizkarrean daramala. Bai, oso bitxia. Altxatxuko momotxorroak ere etorriko dira, eta hauek agian gehiago ezagutuko duzu, baina altxatxuko ioteetan parte hartzen duten beste pertsonaia batzuk dira, Juan Tramposo, honi ere epaiketa egiten diote, Maskaritak, Akerra eta Sorginak. Urdiaingoak ere etorriko dira, hauek dira Momusarruak, Lastalazaroak eta Mantajunak. Hauek jo egiten dute. Egia esan, iote guzietan jo egiten dute, baina Eta hauek ere lelo bat zeukaten, Mantajunei eta Momusarruei kantatzeko. Nik ez dakit soinua, baina Momusarro, Txirrikite Xarro, Esportero, Molinero, Zaiajan eta Putzagero, arre konpainero. Zaia zer da zaia? Urdaia.
Urdaia jan asko, eta putza bero, putz egin? Puzkerrak. Beste batzuk etorriko direnak unanukoak dira. Eta hauek mamuxarroak dira eta mutuak. Mutuak dira, zergatik, ez darabatelako ez farik, ez kamantxillarik, ez darabate deuz. Isi-isilik doaz, eta atzetik harrapatzen bazaituzte izugarrizko sustoa ematen dizute. Bai. Eta mamuxarroek badaramate karatola bat burdinezkoa, oso entzinekoa, haian 3 edo 4 mende dituzte karatola horiek. Eta iaz Napoles ondoko herri batera joan ziren. Badirudian beste herri batean horrelako burdinezko maskarak ere, karatolak ere erabiltzen dituztela, eta han egon ziren. Beno, hauek ere beste lelo badaukate, haiei oiukatzeko eta. Mamuxarro, xirrixarro, ze emango dizut, 7 eusker afalirako, zata begigorri urtean behin etorri. Emango dizut, 7 eusker, hori ere zer da? Bai, mamuxarro bakoitzari, 7. Puzker, puzkerrak, bai? Afalirak. Hemen puzkerrekin denak zoriontsu. Horre bai jotzen dute, adar finarekin, hanketan. 2 metro edo ez dakit zenbat metroko makila daramate eta... Eta kaskabelek. Kaskabelek, ez dakit. Bai, kriskitinak, zarata daramate, kriskitinak. Bai. Zata? Zata. Zata? Zata, bai. Zata begigorri. Nik pensatzen dut dela zahatoa edateko, eta karo, edan ondoren begia gorri jartzen zaizkizu. Bai? Pozik. Eta beste batzuk etorriko dira Abelatik, Navalosatik, los kukurrumatxos. Hauek ere gonbidaturik daude, eta hauek bereziak dira. Eramaten dituzte mantak, ikusten duzue, kolore asko, lerroak, koloretako lerroak dauzkate, eta eraman ditzakete 20raino fara gainean, ben ikusten dira, fara asko, oso zaratatxoak dira, eta bildurgarriak hauek ere bai. Eramaten dute karatola bat egurrezkoa eta gainetik zaldi zurdak eramaten dituzte. Egon ziren Don Ibanen, iaz. Iaz, hauek? Bai. Navalosatik? Martinazpetiko eta kalea. Bakarrak direla mundu honetan, baina ikusten dut azkenean denok, gizakiak direla eta antzekoak garela. Haue tradizioa nonbait zelta da. Badirudi hor Gredos mendien ondoan betonak, hau da zeltiar batzuk, baina beton herrikoak zirela, eta han egon zirela. Eta badirudi zelta, hau da beton horien tradizioa dela. Eta hauek ere, 80ko hamarkadan berreskuratu zituzten beren dioteak. Eta nola bukatuko dut? Beno, guk herri bazkaria egingo dugu otsailean 25ean. Herri bazkaria, zer bazkalduko dugu? Babarrunak, sakramentu guziekin, eta postrerako torrijak. Torrijak, eta gainera torrijen txapelketa eginen dugu, Matzen bazarete, torrijen txapelketa eginen dugu. Eta bazkarion bat, torrijekin bukatzen den bezala, mintzaldia ere torrijekin bukatuko da. Bai. Eta listo. Listo. Kitxo. Eta noiz hasten da, larun batean? 12:00 egingo dugu txarangarekin poteoa, gero bazkaria, frontoan jantziko gara denok, eta gero aterako gara. Maria Roka Urbasatik jetxiko da, eta gu gaztetxetik, hau da, herriaren ekialdetik aterako gara denok, buelta osoa herriari, Baselizara, San Sebastian Baselizara igoko gara, han dantzatuko dugu, jota eta purrosalda, eta momotxurroek beraien dantza egingo dute, jetxiko gara plazara, eta gero plazan hor denok bakoitzak berea egingo du. Maria Rokak aurkezpena egingo du.
Bai. Eta gero badaukagu salda beroa, eta poteo berriro, eta gaztetxean kontzertuak. Egun polita, Bai. Badakizue. Nauz ezagutuko, baina emango dizuet. Tira, eskerrik asko, Zuri. Usteagatik azaltzen. Gaur, unitate berriak. Eta dena denez da? Bai, baina ez da lardero. Lardero eguna, zamar txiki eguna. Zamar, ez. Osea, aurreratzen duzu. Ez dena larun batean egiten dugu, bai pertsonaia guztiak. Orain arte, Maria Roka ateatzen zen ostiralean, eta gero larun batean zamarroak. Baina gurdi bakarra geneukalako, baina aurten bigarren gurdia lortu dugu Maria Rokarentzat, beraz denok egun berean aterako gara. Herria bete behar dugu. Olazti bete. Bai. Eta noski, tristea litzateke, epa. Ez, inauteriak asteartean, egunik handiena asteartean da, bai? Azken errautzen, bai, bezperan. Eta orduan aurreko larun batean egiten dugu. Bai, ze asteartean zaila izaten da, jendea, garai batean egin genuen, Bizpahiru egunetan asteartean atera ginen, gertatzen dena da aurrak eskoletan. Orain oporrak dituzte, baina orain dela 21 urte edo ez zuten oporrik. Aurrak eskoletan, jendea lanean. Bai, eta lan egin behar baldin duzu, ezin duzu parrandarik egin. Ezin duzu, bai, baina kostata. Badira abeltzain batzuk herrian. Beno. Gaur segun daukagu. Asteartean. Eta hilaren zeruna. Amala. San Valentin eguna. Ez esan. Zer esaten ari ginen? Me gustas. Hori, me gustas, nola esaten? Zure gogoa naiz. Zure gogoa naiz. Hori da te gusto, no? Zure gogoa naiz, baina me gustas? Nire gustukoa zara. Nire gustukoa zara, oso ongi. Gehiago? Romantiko gutxi gara. Eh? Romantiko gutxi gara. Ez zarete romantikoak. Baina, hor, erabezaroan eta ni Iruñara bizitzera etorrien nintzen arte, sekulan entzun gabean neukan. Espera, me gusto de ti, o se gusta de no sé quién, edo, formula hori. Enuen ulertzen zer esan nahi zuen. Gaur egun erabiltzen da hori? Gazteak bai. Gazteak bai. Eta hori euskaraz nola esango genuke? Hortxe daukazue, gogotu zaitut edo zurekin gustaturik nago. Zurekin gustaturik nago. Hala erabiltzen dute, ez da. Hori azkar esaten baldin bauzue, hori da, zurekin gustaturik no. Zukin gustaturik no. Azkarrago. Beno, ikastunitate honetan adira gauza asko idaztekoak, baina niri moldatu egin dut eta niri interesatzen zaidana da zuek hitz egitea eta emozioak azaltzea. Bai, orduan helbururik nagusiena hoxe izango da, emozioak azaltzea, edo sentitzen duguna
azaltzea, hitzez. Eta horretarako baditugu ariketa batzuk, bideo bat ikusiko dugu, eta ikusiko dugu WhatsAppek zer eragina esan dezaketen erlazio batean, bai? Atzizkien txapelketa bat, herri, orain honetan herri hitzarekin, egingo dugu txapelketa. Abesti bat, ilargiak entzazpidena hori oso romantikoa da. Edo etzaizue gustatzen, hori ere etzaizue gustatzen. Bai, ilargia. Ikusiko dugu zer diren adiskide gaiztoak zer dira? Hizkuntza batean. Antza handia dutenak beste hizkuntzarekin, bigarren hizkuntzarekin adibidez, baina zer esan nahi desberdinak. Adibidez, paratu. Paratu ez da parar, frenar, ez. Paratu euskera da jarri, ipini. Bai? Odan paratu adiskide gaiztoa izango ditzakete. Eztabaidatuko dugu zer den maiteminduta egotea. Maiteminduta zaudete? Bai! Etzarete romantikoak zaudete maiteminduta kontxo, gauzan barentu dela. Euskalduna gara. Euskalduna gara zizak. 18 urterekin bai. Eta beno, San Valentin eta sentimenduan hiztegia eta gero telefono mugikorretarako aplikazio bat erakutsiko dizuet kantatzeko abesti asko da. Hasiko gara txapelketarekin? Venga, inkuso lehitzen dizuet. Venga. Bi edo hiru talde, jarri asko zaite, jarri zaitezte hiru taldetan. Zuek lau eta zuek lau. Horrela. Eta zaina esan berdina. Herritasunez. Herrikoia. Baina da bi hitz. Herri? Herritasuna. Herritasuna. Herri berri. Herri berri. Bereiztuta jarri ama. Herriko ez du balio? De pueblo. Herri gaitz. Mal pueblo. Baina itzazu asko. Herri ona edo herri txarra edo ez du balio. Eta herri txiki. Baina segun eski ez da balio. Herrizkan, pues igual osatzen du hitz berri bat. Mentira, adjetiboren momentez. Herrikoia. Herri haundi. Jarri. Atxizekin jarretzu duzu jarri atxizekin. Herri gora. Herri gora.
Bai, Errigora. Arrigan, bai. Baina atxerekin. Bai? Atxerekin? Bai. Bueno, Erribera atxerabe. Goierri. Erritxka. Segi. Erritxo. Errizale. Erritarra. Ertzaina edo errizale. Ertzaina. Erriberri. Erriberri. Nola, horrela? Bai. Bai. Edo atxerik gabe. Erribera. Horrela? Erribera eta Errigora. Erriorra. Horrela? Atxerik gabe edo atxerik gabe? Atxerik gabe. Baina... Aintzinekoa data. Zer gehiago? Goierri. Errigintza. Erribintza. Eta erriki. Eta? Erriki. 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 Bai. Bale. Gehiagorik ez? Ez. Katuak? Herrikoi, baserri, herrigaitz, Errigaitz? bai, herrizale, Errizale? herritasun, Erritasun? bai, herrialde, herribera, herrigora, Erribera horrela? bai, herrigora, herritxo, herrikotasun, herrigarria, Errigarria? bai, eta herrimina. Nahiko. Putreak? Zer? Erritar, Erritar? herrialde, Herrialde? herrikoia, Hau isildu behar. Eske, ustut, sorrak gelditzen ari ezela. A ver. Listo. Horreki ez da? Herritasun? erritxoa, Erritxo? Barkatu. Julio, jazeite zaiekin. Azeriekin. herrialdi, herrialdi, Herrialde? herritzar, herritzarra, herrizahar, herrion, herrialdi, Aldi? Patxiaz goñi naiz, nire ama esaindarra, aita edubikoa, ni iragin sortua, baina Iruña herrian euskaldundua. Hori da nire kurrikuluna. Jon Iruko naiz, atarrerakoa gara eta hemen gaude lan egiten eta euskara pintxatzen. Martin, Laskoz naiz eta etxarri aranazkoa naiz, baina atarrabian bizi naiz orain dela 35 urte, erdi eta erdi. Zertara, hemen aisialdi eta ongi egotera etortzen gara. Gainera giro goxo izaten da eta euskaraz aritzen gara askotan. Eta, pilota partidoak ikustera eta gozaltzea eta faltzea eta, gure giroko taberna denez, hemen Atarrabian txoko atsegina da. Bote bat hartzea, kafesne bat hartzera goizetik joan. Etxean ez dituzun egunkariak irakurri pixka buelta bat eman eta laurekin juntatu. Eta lasi eta gustura egon hemen, ratatxo bat. Guk hemen egunero lan egitea eta etxean, menditxurita harnara eta giro ana egotea eta hori.
Giro aldetik, giro euskaldun bat, askotan hemeko telebistatik ikusten ditugu pilota partidoak eta holako, TV eta euskal telebistetan egiten diren egitarauak eta giro euskal zale dela esan daiteke, eta horregatik etortzen gara gustora. Herriko taberna normal bada, ez dago tontairik. Giro euskal zale izaten askotan euskalduna. Hemen institutoko irakaslik eta etortzen dira, eta giro euskalduna eta gero herriko giro. Atarrabiako giro normal bat. Herria egiten dugu hemen taberna eta lan egin, eta hemen pasatzen dugu, pilota ikusten, kirolak eta ondo. Denon artean. Batzutan guk barra hontatik giroa ematen dugu, baina gehienetan barrukoek ere badute zer esanik giro on bat sortzerakoan. Kateak beraiek jartzen dituzte, ez guk. Eta hori da. Patxik esaten duen bezala, denan artean, ez? Bakoitzak bakoitzak frente aldetik, hor jartzen du bakoitzak alduna eta gero zergatik egoz. Orain ez nuke esango zergatik etortzen duzan hori, giro ona delako ez da... Eta jonen noiz benka, hosti txarri jarriko dizu, nebesatzuten ez da hori izuen, Hemen egunak ezberdinak dira, batxutan guk egiten dugu ambientea eta bestetan klietak egiten dute eta ondo pasatzen dugu hemen. Eta giroa binatik dira. Hizkuntze nagusia erdera da, baina gu euskaldun horiek elkartzen garenean beti euskaraz aritzen gara. Hori badugu ohitura bat sartua eta euskaldunen artean egiten dugu euskaraz, baina kuadrillak elkartzen garenean, kuadrilletan beti dago jendea euskara ez dakienak eta tartekatzen da, euskara eta erdera tartekatzen da. Nik Martinekin beti euskaraz. Alde guztietan euskaraz hori argi dago, eta geroen Atarrabian, urte askotan egin lana ez, hortan, nabaritzen da, urte kasi 40, ez? Ikastola zizela, gero atargi, hori nabaritzen eta alden guztietan euskaraz. Hemen joanekin, euskaraz. Guk hemen euskaraz, goizetan bereziki esan du partiek tortzen direla institutotik eta euskaraz, eta ia dena euskaraz. Arratsaldean dagoean, igual pixka gaztera nire bai. Nik esate dut, komentatzen dut askotan, nik nola komentatzen dut, igual izanen dela Atarrabiako taberna euskaldunena. Etortzen den jendengati eta gero, einetekelako euskaraz hitz egitetelako. Guk hemen beti importatzen euskaraz hitz egitea. Ados, hori horrela da. Gure bilgune moduko bat da, hau, eta, askotan lekartzen gara hemen. Hemen, amaiketakoak ere ematen dugu pintxoak eta hori, irakasleak eta hori, bermutean ere pixka bat, eta gero joteak eta hori arratsaldean, eta gauean afare batzuk, asteburuan zehar, gehienez, eta hori, giro lasaia, musika pixka bat, eta ondo. Gehienetan atxaldean, iluntzean tortzoen gara, eta, giroa, txikitoen arabera. Berriz baduzu bigarrena, ez duzu beste zarata egiten, baina hirugarrena laugarrenean, pixka aztoratzen da giroa, eta, gustora egoten gara. Goizean kafe bat hartzera, eta peri esan duten bezala egunkariari bueltatxo bat eman, da gero aiguela arratsaldean beltzan bat, ordon bat atera, hola. Eta, hemen giroa, honek esaten duen bezala, propaganda, kirol
kirola, telebizan asko kirola dago. Eta gero musika, hien mono, el drogas. El drogas, beti, bai. Drogas, barrikada hori da, hemen gehien antzuten den... Euskal musika da hori. Beno, kirol aldetik denetai dago. Nire kuadrillan adibidez badago bat Madril zale dela eta gehienetan berak jasotzen du eurrik handiena zeren guztiok beraren aurka eta baina bera ez du talderik aldatzen. Berez jarraitzen du Madrildarra izaten. Hemen ligatu? Hombre, gu fizikoekin ez. Ez dugu ligatzen ez eta ez da izan tokia proposena, esatzen dut. Denetatik egonen da. Hori hortarako toki onak guztia dira. Baina gu bitzat ez dugu hemen aukera hondiken izanen. Bai, asmo horrekin ez gara etortzen tabernara. Ja, guk institutua oso urruti dugu eta, nahiko adindua gara eta, lasai gotera etortzen gara. Nik ezin dut bezeroen bizitza kontatuko entzun eta, ezin dut esan eta ni ja eskututan nago eta ni ja ligatzen poko ja. Bai, batzuetan kontzertuak eta ora egiten dugu udetan eta rock and roll eta pizka hori orduak ez asko gauean izan. Baina hori, kontzertuak eta hori egiten dugu enparantxan, aprobetxaten dugu eta rock and roll. Bi pare bat egin ditugu eta espero dugu gehiago egitea eta festetan eta egin gerun taen ere bai Txutxini Bainezko kontzertuak eta oso oso ona eta oso pozik. Hemen tabernan entzuten da euskal musika, el drogas eta alako grupoak, batxutan zutagas, beste batxutan ingeleseko popa, denetarik entzuten da tabernantan eta ez dakit. Berez, bezeroak propasatuko dute ze musika eskatu nahi dute edo... Nik uste dute neko aungi dola musikaldetik, neko aungi. Inglesek, askotan entzuten dira, Rolling, gola talde ja pixkat oso veterano edienak, eta gero euskal musike, gero barrikad eta pixkat denetatik entzuten da, ne ustez aungi do, hortan. Giro atsegina. Gainera, volumen altuegia izaten ez denez, musika entzuten duzu bitartean, hitz egin dezakezu lasai, mai inguruan, mai bueltan, eta orduan atsegina da. Eta guri euskal musika, niri behintzat euskal musika gustatzen zain. Lehenengo, bezeroen bizitza pizka kontatzen zaizu eta igual bajoki etortzen dira eta animoak ematen diozu eta igual ez du egunero egun bat izan eta pozik jarri behar duzu eta ezin duzu hemen amargatua izan eta bezeroak etorri eta kareto bat jarri. Espero dut ez izan dioitako bezero pelma bat eta sartzen izenean kamareroek zerbitzaileek esatiek hostia badator berriz. Askotan ni pensatzen dut kamareroek egin behar dutela aguantatu bastante. Barra beste aldean egoteko, behar da hor, behar da pixkat, bezeroen gora bera guztiak pixkat, ez dakit moderatu edo gestionatu, baina, izaten da hor kamareroaren arabera, zerbitzailearen arabera askotan, izan daitezke, egonaldi goxo bat edo egonaldi zakar bat, eta, horretaz nahiko lagungarria da zerbitzari atsegin bat edukitzea. Hemen gara familia bat bezala, familia handi bat bezala eta harreman hona daukagu eta paparrak egiten dugu eta dena eta gauza kontatu, txisteak eta hori eta ongi. Duela 40 urte inguru etorri nintzen atarrera eta hemen euskara gutxi entzuten zen, baina garai hartan hasi ziren
gau eskolak, ikastolak eta hemengo ikastola publikoa, 3 udalen artean antolatuta, 3 herri, eta pixkanaka, bueno, pues, urteak pasa dira, baina kalean ere nabaitzen da, hau ja asko aldatu dira alde hortatik, eta, bueno, ez bakarrik kale giroa, udalaren osaketa, pues, garai haietan izaten zena, eta gaur egun dena arrunt ezberdina da, eta bueno, alde horretatik uste dut aurrera goazela Euskararen aldetik, eta baikorrak izateko arrazoia baditugula. Bueno, Patxik esan duna hori, orain dela urte asko dara maia hemen, eta hori, izan dira ikastola, bate patetik handa privatu, bueno, hori kontzertada. Gero bestie, 3 herri ikastola, sortu zenetik, gero egon da debei elkarte bat, etxe beltza bat, eta hori zen da debei zu ez, oza hor egon dena euskara lanbideen eta politika, bueno, udaletxeko rollotan, lehen zen aldea batia dena erderak dena, eta orain alkatea, konzejal asko, euskara badakite, erabat aldatu da behi asko. Bai, eta euskaldun herria da. Euskaldun herria, ez? Bidean dago, bai. Bai, hemen beti euskaraz hitz egiten du proposamena euskaraz hitz egiten. Zeila da, haun beste urte, eta haun beste gazte pasatu ikastoletatik, eta hori kalera ateratzea oso zeila da. Oraingoko alkatea da euskarazko lerrotik, lehenbiziko promoziokoa edo bigarrenekoa. Eta, bueno, horrek zerbait zer esaten du. Hemen itxoiten zaituztegu, euskaraz mintxatzeko, Menditxuri tabernan, eta enparantxa disfrutatzeko, Sancho Zigarren enparantxan. Facebooken egoten geha, Googleen, mapan ateratzen zara, eta modu berrarekin, etortzen zera tabernara, eta euskaraz mintxatzera, eta giro ona egotea, eta euskara osasunari bultza bat ebateako. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.